Biarritzen ehunka lagun kalera atera dira abortuaren aldeko legea eta familia tradizionala ez dena onartzen duen legedia eskatzeko. Alderdi ezkertiarrak, gehi eta lesbianen elkarteak eta foro katoliko bat ere bai, guztiek bat egin dute Miarritzeko kaleetan. Hiriko Kongresu Jauregiaren atean amaitu dute protesta. Bertan, bizitzaren aldeko nazioarteko goi bilera egiten ari baitzen Eliza Katolikoa. Abortuaren kontrako jarrera adostu da bilera horretan, eta han izan dira Munilla eta Izeta gotzainak ere.